Konta idazu, haizeak esaten duena, aitona kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Amonatxo. Tinete! Tinete, bizkor, tinete! Uztazu behar den bezala esertzeko moduan. Ahalik eta erosoen etorri behar du. Ederki. Prestago dena. Bueno, noa. Tira, tinete, bizkor, aurki iritsiko data. Gero nik orraztuko zaitut, bai, Heidi? Ondo nagoen bezala, berehala etorriko da Amona. Ondo orraztuta egon behar duzu. Herrieta egingo dit bestela? Ez dut uste, baina zu oso polita egotea nahi dut nik. Clara, zorrotzalda zure Amona. Ez horixe oso nada eta asko maitena. Eta horren beste maite bazaitu zergatik ez da hemen bizi zurekin. Zaharra da eta nahiago dutoki lasaiagoan bizi. Oso zaratatxua omen da Frankfurt beretzat. Orduan zergatik etzara zeuaren etxera joaten. Ikasi egin behar dut eta horretarako egokiago omen da hirian bizitzea. Noski. Zure txanda, Heidi. Ilea horraztuko dizut, polita utziko zaitut. Clara, zure Amona. Kezkatuta zaude, egon lasai. Heidi, esan dizut oso atsegina dela. Peioren Amona bezain beste? Zer? Peioren Amona oso ona dela diozuzuk beti? Nire Amona ere oso ona da. Ikusiko duzu ze ondo pasatuko dugun. Nik oso ondo pasatzen dut Peioren Amonarekin. Adelaida, zatoz berehala. Banoa! Deitu egin didazu, andereño? Atea jotzea astu zaizu berriz ere. Barkatu, andereño. Zenbat aldiz esan behar dizut, sartu berriro. Bai. Laster iritsiko da Seseman Andrea. Pentsazazu ni naizela Seseman Andrea eta agurtu behar den bezala. Ai. Aurrera! Kaixo, monatxo! Ez duzu atea hain zakar zabaldu behar. Eta etzazu kaixo amonatxo esan. Barkatu. Esan zer modu zaude, tira, esan. Ze modu zaude? Ez. Ozenago esan. Ze modu zaude? Hasi berriro atetik agurtzen. Zer modu zaude, amonatxo? Ez pa, Andre agurgarria esan behar diozu. Agur, zer? Klararen amona da ez beste erena. Gainerako ontzat Andre agurgarria da. Dama ospetsua da Seseman Andrea. Jakizu, oso aberatsa zuela aita. Berak eraiki zuen aspaldi etxe hau. Ez diozu inola ere Seseman Andreari gehiagizko konfiantza hitz egin behar. Nik hemen esandakoak ez ahaztu sekula. Andre agurgarria esan behar diozu beti. Baina, alako zorrotzalda. Nik ez dut hori esan. Tira, saia zaitez Andre agurgarria esaten. Andre gurgarria. Honela, Andre agurgarria. Gurgarria. Etzazuan kasartzerik egin egizu dena hasieratik. Bai.
maitea, ze gertatu da? Zertan ari zara? Sentitzen dut. Baina ze egiten duzu Margolan horrekin? Seseman Andrearen gogokoena da, hemen jarri nahi nuen. Nork agindu dizu hori? Inork ere ez? Ez da aldaketak egiteko une egokia. Margolanak utzi dauden bezala. Ongi. Tinete, zer daramazu? Erakutsi dazu berehala? Gortina batzuk. Jainko maitea, erotu nahi nauzue ala? Segi nahi zenuten errezeloiekin. Seseman Andreari kolore argiak gustatzen zaizkio. Horregatik... Seseman jaunak nire esku utzi zuen etxe honen gobernua. Niri aurretik aldetu gabe zukitu ezer. Ara, hemen da, zoazte atarira. Mugi, Adelaida. Segiten duzu hor geldirik, itxaron zure gelan. Eta gogoratu ondo agurra. Aspergarria da. Amonatxo ez, Andre Gurgarria. Gustatuko te zaio. Andre Gurgarria, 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 Andrea. Gurgarria, Andrea? Zer modu zaude, Seseman Andrea? Ongi etorri etxera. Rottenmeier andereñoa. Barkatu, sentitzen dut Rottenmeier andereñoa. Seseman Andrea! Ara, Klara da neska zuitzarra ustekabean harrapatu nahi nituen. Enuen zuikaratzeko asmori Rottenmeier andereñoa. Seseman Andrea! Ze itxura dut, ondo ematen dit? Zer? Nik ez dut ala uste? Benetan diozu? Nik bai ez uste nuen ba. Klara? Klara! Seseman Andrea! Nondik atera ote du mozorroa? Zirku batekin eginduko topo ona egentozela. Usteko eskatu die. Noski! Entzun duzu nolako garrasia egin duen Rottenmeier andereñoak? Seseman Andrea, ez zazu izutu! Favorez, Seseman Andrea! Aurrera! Amonatxo! Jan egingo zaitut. Hartz beldurgarria naiz. Amonatxo, zeu zara. Ez fidatu, hartz gaiztoa naiz. Amonatxo! Kaixo, ez zara ikaratu? Ez horixe, baina benetako hartza ematen zenuen, oso jostagarria izan da. Eskerrak, ez zaitut ikaratu ordea. Ez. Itxura ona duzu, Klara. Nik espero baino itxura hobea duzu. Amonatxo! Oh, Klara. Orantxe gogoratu naiz. Klara, ez didazu zure laguntxo suitzarra aurkeztu behar. Bai? Harrita zurrutziko dut nire mozorroarekin. Bai, Amonatxo. Ideia ona da. Erakutsi dazu non dagoen. Bai. Zuk ez, Seseman Andrea? Sebastian! Ez zaita xola ordea. Niri bai, ez duzuzuk eraman Ia behar. nahi duzun bezala. Gurgarri, gurgarri, gurgarri. Ara non zauden, jan egingo zaitut. Hartz beldurgarria naiz.
Ez da beldurra, monatxo. Ez zaitut ikaratu, txiki. Esan naiz hartz beldurgarria. Kaixo, monatxo, zer moduz? Kaixo, txiki. Adelaida, agurtu Andrea esan dizudan bezala. Esan dizudan bezala. Berriro, esan nau ba agurtu. Horrela ez, Adelaidak ez zaitu nik agindu bezala agurtu, Andrea. Barkatu baina zorrotz jokatu beharra dago ezibidean ondo bideratzeko. Arrazoi duzu Rottenmeier andereñoa, baina... Zure baimenarekin, Adelaida agurtu ondo. Bai. Zer modu zaude gurgarri, Andrea? Gurgarri? Adelaida! Horrela agurtzen duzu elkar, menditarrok? Esan ez du inorkorrela egiten. Banengoen bani, ez da hemen ere txiki. Obedituko didazu behingoz? Favorez, nik nahiago dut umeek amonatxo esatea. Bai, horrela errazago da niretzat. Eta orain esaidazu nor zaren txiki, ze izen duzu? Heidi naiz ni. Baina hemen Adelaida. Haienne, eta zein da zure benetako izena? Adelaida, bataioko izena. Ez da bat ere egokia lagun artekoa erabiltzea, batez ere zerbitzariengatik. Berak, Heidi erabiltzeko ohitura badu, guk ere alaxe esango diogu hemendik aurrera. Zer moduz, Heidi? Ondo, eta zu amonatxo? Rottenmeier andereñoa, Uxer jauna etorri da. Gaur ere eskola izan behar dugu. Jakina ba, Clara. Baina, amona orain zetorri data? Clara, ikastea da garrantzitsuena. Guazen, zuek biok nola ikasten duzuen ikusi nahi dut. Axola zaizu Rottenmeier andereñoa? Ez horixe. Sebastian, esan Johani eramateko hau zirkura, ta eskubekoa emateko. Bai, seseman Andrea. Aurrera! Seseman Andrea, aspaldizu ikusi gabe. Hore handia da niretzat zu berriro agurtzea. Oso itxura ona duzu, egia esan inoiz baino hobea. Nire iritzia palean denborak ez du eraginik zugan tira, denbora aurrera doa bai, baina Nahikoa da, Uxer jauna. Zer modu zaude? Gerorako utziko ditugu agurrak, ikastordua da orain. Bai, berehala. Adelaida, esan alfabetoa, ikustegun hasi? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Ozenego zelako A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Y, alta, Z. Berriro. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, Rottenmeier andereñoa kafaria zazpietan ateratzeko eskatu digu, etxeko ituren arabera. Zazpietan esan duzu? Ordu erdia falta da oraindik? Goseak nago egia esan. Izan ere, Clara, esaidazu, hobeto jaten duzu orain? Ala, ez duzu oraindik jaten ikasi. Gauza batzuk ez zaizkit bat ere gustatzen.
Gaizki dago hori. Denetik jan behar duzu handi egiteko. Badakizu zer esaten duten mai gaineko erretilu eta platerek? Honelako zerbait. Clara, dena bukatu behar duzu, bestela gu denok oso triste egongo gara. Entzun duzu, ezta? Zer diozu orain, Clara, dena jaten baduzu, magia egingo dut. Magia? Ai! Sebastian? Bai, Andrea? Ekarri 5 edalontzi, zenbat eta handiagoak hobe. 5 edalontzi, Andrea? Hori da, eta ura ere bai. Bai, berehala seseman, Andrea. Horrela ondo seseman, Andrea? Bai, Sebastian. Adi, oraintxe hasiko da magia. Zer egingo duzu edalontziekin, amonatxo? Itxaron eta adi begiratu. Ai, oso polita! Ederra da. Lorea hemen dugunez, tximeleta gonbidatuko dut. Betegia dago hau, pixka bat edango dut. Musika! Ai! Oso polita, amonatxo. Ala da, ezta? Joko duzuen nirekin? Nik ere bai. Ondo da, elkarrekin joko dugu. Sebastian, edalontzi gehiago. Neskak hasiko gara. 1, 2 eta 3. Zertan ari zara, Adelaida? Zure ideia izan da? Nahikoa da Rottenmeier andereñoa. Ez da Heidi izan, nik antolatu dut hau guztia. Zuk, Andrea! Bai, zuri etzaizu musika gustatzen ala. Jo Rottenmeier andereñoa, elkarrekin joko dugu, laukotea osatuko dugu. Seseman, Andrea! Maitresnak ez dira musika jotzeko. Ikaratu egin hauzu. Eta falordua da gainera, Andrea. Oso ondo, utzi egingo dugu musika. Goseak amorratzen agoneskak. Oso ondo pasatu dut gaur. Oso alaia da, Mona. Horrelakoxea da beti. Heidi, benetan gustatu zaizu? Bai horixe, zoragarria da. Aizu, Heidi, gaur ez zara zure mendiez horren beste oroitu, ezta? Egia da, baina nola dakizuzu? Zure aurpegiak adierazten duta. Bai? Txantxotan ari nintzen. Tontxo! Tira, Heidi, hobe duzu lotara joan Rottenmeier andereñoa konturatu baino lehen. Adelaida, zoaz oraintxe bertan zure gelara! Ondo loin, Clara. Ondo loin, Heidi.
Baina, Rottenmeier andereñoa... Oker nagoela uste duzu? Ez da hori. Orduan egizu zehatz mehatz nik esana. Zezeman Andrea laster joango da hemendik. Ederki, Andrea. Tan, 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 tan. Amona oso azkarra da. Nor da? Ni naiz, Heidi. Amonatxo! Sar naiteke? Noski. Enuke nahi Rottenmeier andereñoak ni hemen harrapatzea. Ez, lotarak ordua da. Logura duzu? Ez, bat ere ez. Opari polit bat ekartzera etorri naiz. Opari bat, ai! Ara? Ui. Gustatzen? Bai asko, Amonatxo, baina ez dakit irakurtzen. Ez kezkatu horregatik, irudiak ere baditu. Ez alda interesgarria. Irudietan gertatzen dena letra hauek esplikatzen dute. Irakurriko dizut? Bai! Oheratu aurrena. Loak ardu arte irakurriko dizut. Aupa! Amonatxo, Zer duzu? Amonatxo, laster joango zara? Ez, zer ba? Rottenmeier andereñoari entzun diotala esaten. Ez kezkatu, enaiz berak uste bezain laster joango. Eskerrak. Orain astera noa. Behin batean, baziren erregina batzuk, itxasoaz bestalde bizi zirenak. Heidirentzat zoragarriak dira ipuinak, eta ez du lo hartzerik nahi. 3 ipuin kontatu dizkio Amonak bata bestearen atzetik. Baina laugarren ipuinera iristean...ある日、クララが昼寝をしている間、一人ぼっちになったハイジを見て、クララのおばあさまは珍しいものがいっぱい置いてある魔法の小部屋へハイジを案内するのでした。しかし、ハイジはそこで燃えるようなアルプスの夕焼けや山の動物たちの絵を見て、つい泣き出してしまいます。そんなハイジを見て、おばあさまはクララとハイジを森へピクニックに連れて行こうと決心するのでした。次回は森へ行こう。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.